Guretzat bai gizartea eta bai ekonomia indartzeko berrikuntza oso garrantzitsua da. Horrek ematen digulako aukera gaur egun merkatuan gauden enpresek hemendikan 10-15 urtetara beste paper bat aukitzeko merkatuan. Gu gaur hemen gaude duela urte batzuk berrikuntzako bidea hartu genuelako. Guretzat atzerrian saldoa izateko funtsezkoa da teknologia atzetik eukitzea. Mekanizazio autonomo eta zaintzari gabeko tailer bat da pertsona aurrean egon gabe piezak egiteko gaitasuna daukan tailer bat. Dituen abantaien artean nagusiena produktibitatea da. Lehiakorragoak izan gaitezke instalazio produktiboago bat daukagulako. Gomendatuko genieke enpresa txiki eta ertaina horrelako instalazio bat jartzea behin eta beraien lehiakortasunerako ona izango balitz. Digitalizazioan egindako inbertsioek produktibitatea handitzen dute. Interesekoa duzu? Laugarren industria iraultzarako prest.